Kaixo! Kaixo. Iepa! Hola. Ze moduz? Ondo, eta Ondo? zeuek, bai. Oso ondo? Ondo, hala. Zeure izena? Mari Carmen, Mari Carmen? bai. Mari Carmen, zertan zenbiltzan? Hauntzek ikusten, Hauntzek? bai. Zelan hauntzak? Hauntze, mendizen dabezen hauntzek, zerbetan undabezen, Zeuriak? gebrie, bai. Ah, bai? Bai. Ta, nun dauzkazu ba? Hor goizen, hor mendizen. Habe? Ah, bai, han ikusten dira? Osea, hemendik vigilatu dauzkazu? Bai. Ados? Hemendik ere bizta eharra du, ezta? Bai, hemen dipe vigileten doaz, han behin dabezenak. Ah, bai? Jukin, bai. Claro, han egize ikusten du? Claro, claro. Claro, han hauntzik ez da ongo? Han ez da hauntzi, baina igual etxekupe bai, hausokupe bai, vigilo guamendizek. Ia formal badabiz. Normal? Bai. Etxeko zeintzu dauzkazu, ha? Ni semebi dekoaz. Semebi? Bai. Ze izen daukate, eh? Oier eta Markel. Oier eta Markel? Bai, Zure semia dira? bai. Ez hau txut? Bai. Terkuen txapelketan eta badakizuzuk? Badeuko. Oierrek terkuen txapelketan kanpeo ditraza. Bai. Da, zer diozuzuk? Nik ez do pentsetan terku dizenek ez bata ez besti, baina ba. Zure ustez ez dira terkua? Nire ustez ez, ama batek ezin da izan besteri baina. Ja, hori egixe da, claro. Baina jurauak esan zaban baietz, ezta? Bai. Gau. Beti egizak esaten butxuz gurauek. Osea, que premisua injusto. Injust, bai. Bea semia guztu balitzu zan? Ba ez da esaten ez etzik, Ez que txapel bat da. Horixe bai. Mari Carmen? Danak ez da hartzen. Danek ez du txapel hartzen, eh? Naiz da terku nahi zan, Horixe bai. Baserriak izena? Agarre. Agarre dauka. Bai. Bertan jaixotako zeu? Ni ez, nire gixona. Da zeu? Ni angoizen, lasiarren. Lasier baserrien jaio zinen? Bai. Ta nun dago? Hortxe arbolen atzinen txogoizen. Arbol horien atzian? Bai. Ados? Zasuan jaixotakoa? Antxo gaixotako. Orduan hona bizitza etorri zinen? Bai, amintxe. Osea, que goitxi bera? Goitxi bera, kakak itzen da bana. Zela? Zelan da hori, Mari Carmen? Ba, kakape goitxi bera errezitzen dau, kakak itzen da bana, nik goitxi bera. Osea, que handik ona. Zela ez autu zendun bagizona? Ba, edade bateko gara, Ados? da eskolara balkarraz, Claro, zuan goikua bazine, herrira bidian beti amendi pasauko zinela, lehen? beti amendixik. Beti estorbun Paulo. Beti, nola? Paulo, izena jako nire gizonari, Bai? eta beti estorbun Paulo. Beti estorguen? Claro. Ramon beti? Horixe. Hau bezos. Eta gero, nobixotan nola hasi zineten edo? Igual, hogei bat urteagaz edo erremerizan dantzan egin da gero, ustera be. Erromerizan? Bai. Ados? Domeketan egoten zan, erromerizek izauran beti. Eta erromerixa hona izate zan? Ona. Bai? Politxe. Eta, ze musika egote zan, nola izate zan erromeria hori? Lehengo trikitiza. Trikitixa? Bai. Fandangoa eta harina eta? Bai. Itxe esan du zeuk? Bai, etxena banu Bai? Oin diok ere igual jakin gozu. Garai bateko gizaburoko erromerixan badaunde bezala, Mari Carmen. Bai. Lehenengo, harinarin bat, adibidez. Vamos, Mari Carmen. Iapa! Egarki! Gero segote zan? Gero baltziguen. Baltzioan? Bai. Zer da hori? Baltziguen agarrauen edo. Agarrao? Bai. Karo, agarrao, Paulo, kin pentsatzen dut, itezen dula? Daneta ikukin. Egan den gaudela, baltzioan ingo? Albe. Bai? Ta. Balu Nik? izan bai. Vamos, Mari Carmen. Al mirar tus lindos ojos y al mirar tu linda boca, yo te digo, Chabela. ay, Chabela. Chabela. Cuando yo levante el sombrero, Hola, xe. pega un grito Bai. de todos. Eta amaitzeko segote zan? Turrune. Turrune? Bai. Eta zer zan hori? Ba, danak monesku kalkarreritxe bueltaka. Kale gira? Kale gira, bai. Mari Carmen? Bai. Amaitzeko ingo turrune? Bai. Pañueloekin ingo, vale, perfecto. Musiki binikot? Apa gizaburuaga! Mari Carmen!
Turrun-turrune. Bai. Eta hola amaitze zan, erromeixia. Hola namaitze zan erremeixe. Mari Carmen, Bai. eskerrik asko, guzti hau kontatzeatik. Bai. Da, banuani, goitxe bera herrira. Kakak eitzen da bena. Holaxe. Banuani. Bai, bai, bai.